Apa deno edo naiz eta garkoan gemi irauntziaren tzat bideoa dakarkit. En... Abrokoan ikusi genuen, ba, albizte bat jarri genuen, Laster Mumble Boip zerbitzaria izango nuela martxan. Eta beno, ja igara euskera atzen, euneko berroketa marra pasa euskera dugu, en... aplikazioa baina beno, ja martxan jartzea pentsatu dugu, zeu epizkatoitzen joan zaitezten. Eta beno, e, en... manblek guk jarra ditugun bezala, manblek iru pauzu izango ditu. Lehenengo izango da, orain duguna, e, martxan jartza, zueko itzen juteko, izango da, en autentifikazioana, hori ez dakit oso segura izango den enal izango duguna, hau da, genbera ontsena registratuta beharra izatea hor sartzeko, eta hirugarrena izango da, en, ja, baia aplikazioa zegoik euskeratuta izatea, ez? Eta, bueno, lehen ez dut ezan, baina ez dut zuten agulertzen manble zer den. Manble azken finean, e, obetu agulertzen baden zute horrela zen da, Team Speak aplikazioa da. Hau da, Skype eta bezalako bat, en, aplikazioa da, non zuk en, beste jokalari batzukin hitz egin dezakezun. Normalean, en kanalez berdinak egoten dira, zerbitzari barruan, gure zerbitzare gemera izango aizango da, manblerren, eta zerbitzare barruan kanal ezberdinak oten Batzu fijoak egoten dia, jolaz batzu idagozkenak, gu jarri ditugunak, eta bueno, gehiago ondaitezkenak. Eta ero zeuei ere aukeran bat zaizue ba, kanal bat sortzeko, zeuen ba, lagun batzuk nahi bat jolastu, edo bakoitzak jolaz ezberdinetan dabilelako eta nahi zutelako itzegin alkarrekin egon, ba, bueno, aukera hori ere jarri dugu, kanala zeuek sortzeko aukera. Gero erakutziko izu, guzt, bo, erakutziko izuet nola engustia, baina, beno, e, oain zeituko du. Eta gero, baita ere, balio du beste jende bat ezautzeko, ez? Adibidez, en, zubiltzen demagun, ba, ben portan dugu, dugun, Assassin's Creed, Horaz, bai Assassin's Creed Unity ke online hauka, bai, imaginatu onlinean ibiltzen ziala. Eta, bueno, ez daukazu inekin jolazteko edo, bueno, bueno, bueno ez daukazu inor, edo nahi dezu jende berria zautu, horta zeiten duzu, en, Assassin's Creed e, Unityren kanaleran sartzen zea, eta behiratzen duzu ber, jendea daun. Jendea da bilela, ba, bueno, itzen dezakezu behakin, eta geratu, batera jolazteko dozea, tartara jokalari gehiago zautzen dituzu. Hori bai, beti gure zerbitzanean euskera zitzeite azkatuko da. Arautegia en, bideo ikusten nahi zeaten artikuluan da, naiz bideo hau ikusten nahi zeaten en, horri aldean, egongo da, arautegia manbleko gemerantza zerritzarian, beraz, arautegi hori zineko simplea izango da, ez da, bezemunduko zerri izango, beraz, hori jarraitzen badut ez da, arrazorik izango. Eta, bueno, guztia salduta gero, e, pixkat gida bat egin goizuet, mamle nondi deskargatu, nola instalatu, eta nola konfiguratu, eta, bueno, mani jatzen pixkat oinarrizko zerbait eragutuko dizuet. Eta, bueno, orantxe ikusiko e, e, deu nola deskargatu berden. Beno, ba, instalatzeko, bolt, eta instalatzeko lehenengo bauza izango da Google-era, Google of erabiltzen duzuten bilatzaiela jutea. Eta jarriko dugu Mumble, bere horri aldera sartzeko. Sartuko era manblade.comera. era. Eta men jungo gara, download Mumble. Eta men dugu, bueno, segun-segun egze, sistema operatibo daukazute, Windows, Mac edo Linux, ba, iruretako eta okeratuko zuten nik Windows ekoen ikusten e, zuten ez nik Windows Beraz, deskarratzeko emango diogu, e, megadia, beraz, segituan deskarratuko digu. Eta, bueno, oain instalatzen ikusiko ez zute eta bizar konfiguratzen ere bai. En konfigurazia, baren aldatuko da, ni dauzkaten mikrotik eta zera, bakoitzak zeuen hain beharko zute zeuei dagokio zuena, baina bueno. Bueno, ematen diogu jekutatzeko, deskarratu ostean, eta bueno, instalatzeko ematen diogu. Enkomendatzen dizu bat puntu bi puntu sortzia deskargatzeko, edo bueno, amendik deskargatzeko, en, eta snapshota ez deskargatzeko, snapshota kara zotxo batzuk ematen ditu, eta hortaz, batzio establea hau eta oh, betire deskarratzea, ez da, o, oh, diferentzia handirik, eta, bueno, Snapchatean dauden hobekuntzak e, behin estable edo Ben, ben ziurtatzen dituztenean establea diela e, jarriko izkiute guri eta, bueno, aktualizatuko zaizue programa automatikoki. Eta, bueno, hamen aceptar jarraitu, aukeratzen duzuten nun instalatzean ez zuten, hamen horren lautzi, zerbitzari ez zuk ez dago zuta jarri beharrik. Eta, bueno, programak amarmen gabe bakarriko okupatzen ditu, beraz ez da ez erre, Eta bueno, en galdetzeneko eta, eta escape baldin bakau zertarako. Bueno, bai, esaten digu isteko hauek, ba orri dugu eta eba. Vale. Mm, eta bueno, aiko esaten eta escape baldin maukat zergaitik. Zergaitik mamble erabili berdet. En escape egiten dezunean dei egiten duenak pertsonate josteatu egiten du. Eta gainera errekurtso asko okupatzen ditu Skype edo, bueno, hauetako deiek. Zertatzen da, manble, deia en zerbitzari baten egiten duen la alojatuta. Beraz, asko zerrazagoa da. Gainera, manblek egin dezakena da, en eskepen agarregatuta ez dago esun jendeak inibilizaitezke, edo kanal berria sortu, eta asko nire ustez en, man, opzio gehiago maten ditu escape bat baino. Eta hainera hobeto doa. Ni poratu doa escape baino hobeto doa. Beraz, ematen digu hemen, eh, bukatzeko, nahi bat nike nik esan bat nengo jatik nizar Eta, bueno, <coughs> aplikazioa azten da. E, ni daukat gemera untzia na jarrita, baina ingo dutena da borratu ingoet. Vale. Bueno, gara amendauzkatzu hainbat zerbitzari publiko izango ituzute lepentzetzeet, bez Espainian bat dago, nahi bat zute esartu, bueno, Austri Austria oh, nahi zutenea sartu, baina guk gurea jartzeko haueen haueita <coughs> gomendatzen digu zeuegu, barkatu arregar nuago eman eta hamen etiketan jarriko duzute ba, zeuk izena jartzea nahi duzutena en, gomendatzen dizuegu, ba, jartzeak en, logikoan anla, ez? Gamerantzia. Vale. En direkzion amen, hau aldatu ingo dugu. Azira batean, zui jarriko zutena bideo hau da, en, ipes, ipes el bideo jarriko zuet, zenbaki moduan. Gero, nahiko benuke, en, dire, zuzen elbide hau, en, letren bitartez jarretako bateiteko, egiteko. Baina, bueno, momentu zuei honekin balio dizua. Jartzen dugu, eundalaro betalau, puntu, Malau, punto, punto, e, egon da berrogeta malau, En ez apuntatzen, artikula goen goden bai, ebo, bideo goen goden bai artikula nahiz, egon, mabeli dauke hon horri aldean, egon, eukiko hitu zute guztio haueka beraz, alde horretatik lazai zaitezkete. Puerto jartzen dugu iruro eta, bo, sei sortzi, eta ba, zeuek erabiliko dezuten erabiltzaile izena e, mesedez eskatzen dizuegu eta bueno, behartzen gait zaituztegu en gemera dauka daukazuten izan berdina erabiltzera hemen, Best, hartara en lioak ebitatzeko, nire kasuan jarkoet en deprodigi ehatxe. Eta, bueno, azeptar ematen diozue, eta listo, gemera mendago. Pink egun da berreta iripintzen du, baina, bueno, ahaztu naiz eta ondo berreta irupini oso oso ondo abil, zerbitzene, eta, bueno, sartze zaten bakoitzean aplikazioa emarko zute gemerantzea eta konektar. Vale. Bortaz, en kaso honetan administrazioan kanelan, bo, kanalean nago, ikusten dezute, administrazio kanal barruan nagola, bestain erikitzen dut, en kaso honetan administrazio kanalera administratzaile bakarri sartu ala izango, ea, hau izango da kanal pribatu bat administratzia daukaguna, ba, bueno, geure bilerak eta geure e, eh, asuntoak emateko amendik. Baina zuen zat jarri dugu hau eh, guztiak. Jarri ditugu zelkatuta en, eh, kategoriataz, azira batean. Jarri dugu bat adibidez, aparte, en, eh, Minecraft zerbitzaria, ze, baki guze garrantzi daukan Minecraft zerbitzaria, beraz, Minecraft zerbitzari da nahi bazute sartu, bueno, hemen gaina informazioa saltzen zaizue. Eh? A ber, bo, informazioa, eh? Ah, amen. Ba, bueno, Euskal Minecraft zerbitzarea, ze hona iman ezkio informazioa saltzen da. Adibidez, hemen gemerauntzia, gemerauntziko manbel boi zerbitzaria hainbat ba... informazio. Eta hemen, Minecraft zerbitzariko elbidea zendan, mc.gemerauntzia.euz, Eta bueno, informazio gehiago hemen, ematen badu zeurunek gemenauntzeko bai, horri aldera juten geha, ikusten dezute. Eta bueno, ikusten duzute zenbait jolasen, bo, zenbait kategoria jarritu gula, bertan klikein ezkero jolas batzuk iruditzen dira, beraz, hau kanal batzuk. E, imaginatu, zene, lagun batek entzabiltz eta Empire Earthen, bian, e, partean nahezutek bota, online-ean. E, gainara ikusiet, e, diela, zenbait erabiltzaiek emerauntzikoa, botatzen partidak, e, karras eta e, eniaut uste ziela, ibli bienak, dugu zutena da, klik egin, bo, adiz, klik klik egin ezkero, bi kli klik egin ezkero, ja kanal horretara sartzen zeate. Edo baita ere, eskuin joko eta unirzeak al kanale ematen, eman da. Adiz, oain, etxo genpairiz, bi koa zartu geha. Oain estrategian ade, FPS-etan beste batzu jarri ditugu. Battlefielden barruan jarri dugu, Battlefield iru lau eta jarri. Call of Duty barruan jarri du Advanced Warfare, Black Ops 2, Ghost. Eta, bueno, beste zema jola zere jarri ditugu, mero jarri ditu Kirolak, Bamen FIFA arruan jarri du FIFA Maos eta FIFA World debaldekoa. FIFA World debaldekoa berabilizak ezute, ba, txapelketa egiten nahi, montatzen nahi gehan edo egiteko. Eta, bueno, hau, airra izinena, pegatina nahi nahi kondiateatzen da, bert, e, lortzen dutan txikiagoa jartzea eta ero, adioz MMO-tarako borro Warcraft-erako, hau joselek ezkertuko du, en team speak, bo, bo, man izatea, ibiltzeko. E, mobetako ere bai, Dota, Heroes of the Storm eta League of Legends, beste batzuk ero ba, sartu nion genitzake, hori bai, ahaztu zaiteta zatea. En, dauden beste bat nahi batzute zute sartu, horri bai artikulan horrialdean edo Mambler horrialdean horri aldean, komentariotan idatzi, zehola zenan nahi zuten zartu, eta guk ez dugu arazo izango. Kanal hauek zen benbetikoak betikoak dira, hau da, inoiz ez dira borratzen, hori administratzea bakarre daukau aukera egiteko, ikusiko zute zue kanal temporalak egiteko aukera zutela, eta, bueno, sortuko du problemarik ikusten dugu jolaza erabiltzen dela, eta zuek eskatzen zutela, guk ez du gara izango, beste kanal bat irikitzeko. Ez dago lemiterik kanaletan, beraz, hortik gara ez. Eta, bueno, Liga Oblegen zena, enguztura hartuko benuke, en, kanal bat egitea zehantzat. En, txapelketarako talde bako itzaren zat, hartara manbel erabilidezak ezute itzeiteko taldekiriok, Skype edo erabilidearen, hartara lag gu gutxiago eragiten du, Skype beti ere lag gehiago eragiten baitu, eta gero gainera erabilizak manbel en, zeiteko. En, partia jolaztuta ero, ba, kapitainari, talde bakotzeko kapitainari edo, elkarrizketa egiteko. Gero, beste bat kanal bat, eh? ez dakit zatik daun herston off-topiketan, off off ez? Herston ez du off-topiketan junber kampan lako momentuz. Off topic da, ba, bestela idaz itzeiteko. Ba, ez dakit, egur buruz itzeiteko goa dago zutela beste norbaitekin ba, off topicen sartu, eta hans itzein. Edo, off, edo zer gauza. Baina, ja, bueno, zanet, jolaz bati ez dena. Gero jarri dugu sandbox atal bat, e, momentuz GTA bost jarri dugu. En, hau bideo gioko dizuet amairuan, eh, apirian amailuan, apirian amalauan atetzen da orten nahi beraz, ordena nahi joan ibiltzen geanak, amendik ibiliko ibil, ibil, da. Beraz, animatzen zaituztego ez, akaso, bai ikerri bargurenek e, eta bai nik egin ditugu, eta bueno, beste batzuk ez dakit, baina, gu bentzete ditugu zuzenekoak, eta bueno, gehu, gurekin nahi bat zute gure zuzenekotan atera eta gurekin jolastu, ba, em, sartu kanalean, eta itzein ez, ez da arazorik egongo. Gero jarri dugu, bueno, zuen kanala gero azalduko izu eta, bueno, besteak, ba, portal jarri zugu, eh, nega zute hibili. Akaso, non da, Hirston bestetan zartuko, et? Bai? Eta, bueno, amen, zartzen den. Hau dira, beste jolaz batzu, ba, ez dakitena ze kategorietan zartu. Ze portal ez da fps first persona bada, baina shooterra ez da, hortaz, bueno, besteak enzartzen dugu, eta horre gongo da. Eta, Gero esan dizue leheno, zeuk izango zutela, beti aukera bat zeuen kanalak eh, egiteko, ez? Hau da, naiz eta zeuen lagun kuadreia zabiltzatenak bat balni madil ez dakit FIFAan, bestia bat elfilet, eta zu balni mazabiltzi League of nola kanal desberdinetan egon goberko zenuteke, baina ez bat zuten nahi kanal desberdinetan egotea, eta nahi bat zute irurot naiz eta jolaz desberdinetan ebili, ba, ba, ez dakit, zeuen bizitzatik, edo zeuen elkarrezketak ematen ibiltzeko, ba, jarri dugu zeuen kanalak. Hortaz, zein behar dezute zeuen kanalean? Egin, eskuineko, epa, no, eskuineko botoia eman, eta inberda zute, agregar. Arta zuen kanal propioa bat sortzeko. Maten dezute, agregar, eta, hemen jartzen dezute, ba, izen bat, eh, nik ez dakit, e, eh, ze jarriko duten, proba jarriko duten izena. Eta zuei hau nei aukera ematen dit temporal jartzeko do ez, baina zuei hemen estaratzea jaketzea tenai, ez dizuete aukera emango beti temporala izango da. Zezan nahi doonek? Kanal horretatik, jende guztia arteratzen bada, kanal hori borratu ingoa dela. Hori hau egundo dago ja, hartara kanal pilaketa ez egoteko. Zela milaka kanal sortuko zian, eta hor, egon zean kanalak sortuta, mm, espazio okupatzen, eta zean hortaz egiten da, en, jende guzti alde egiten denean kanal batetik, kanal hori borratu egiten da. Hortaz, temporal izango zute zuek, ematen dio zute ateptar, eta eskriptzioan azute idazte zute, baina ez, ez da beharrezkoa, eta bueno, ateptar ematen zuek, ikuste zute zuen kanalen barruan, daugazutela, zutela, proba izaneko kanal bat, eta hor zertuta. Egin dezake ez zutena da, en, zeu esortu zutenean kanala, pentsau, lau zaitzetela lan kuadreia bat, eta nahi zute zeu ebagarrik egotea inoak ez molestatzea. Baina zute, eskuineko botoi hemen, editar eta kontrasena, pasaitz bat jarri. Ba jartzen zute pasaitza, eta zeun laguna izaten dio zute, ze pasaitz den. Eta hartara, ez zartze garakoan, pasaitza eskatuko dizuete. Hortaz, nik egin godu ikusi ikusi nola jartestoneko kanalea pasatztuko nez, eta proba kanalau, borratuen egin da. Zeatik, mundu ustia tera den ez proba horretatik Gero, hori mm, a, aotza izango da. Baina adibidez, ni itzeiten aiko nintzateke, ikusten haua gorriz daukadenez. ez. Oain beltzen jarri da, nahi isildu da nintzen ez, mututu egin Hortaz, zer hartatzen da? E, Ahotzaz aparte txatare idatzizkoa badaukazute. Hortaz, Kaso honetan Hearthstoneko kanal barro Hortaz, hemen idazten dudana, eskribaki el mensaje al kanal Hearthstone, ba bat zute, kanal honetako jendeai, txatean azalduko zeio, idatze zutena. Zinda zutela zerbitzari, bo, guztikoa ibialdu. Ba, gemeran manbel honetan zartzen zeate, orokorrean, eta hemen idazten zute, mensajea. Eta gemeran manbelen daudenai, nahi, iritziko zaie, en zea, mesua. Baina ez etxo fen paidetzen. Gemera utzia, man amen goian daudenak. Amen behikoak ez dute hau letuko, ze etzai enporta amen zezaten dena. Hau da, antezala bat bezala. Zartu, ta bueno, aur, en, kaixo zateko, zera, norbait bat Baina, entzungo zaituzte, toki berdinean daun jendea bakarrik. Eta hauain, eragutzeko izutena da, pixkat eh, konfiguratzen. Lehenengo inberko zutena da, hau ikraso lehena gotiken kanal eragutzen baina konfiguratu behar ez zute en... hautza. Ah, Hortaz, asistente de audion sartzen zeate, hamen, next, ematen maten... next dio zute, bueno, nei oain, zaiatzen manez ekoa eiten eko dit, ez dakizeatik, ikus, ikus, eh? Eta, bueno, hor konfigurazioa ikusten dezuten nolagoan, Er, mamutaten momentaten isilik egon naiz, eta jungo naiz, erakusten saguakin, pixkat, e, zendan konfigurazioa jarri behar dezutena. Zegu jarri beharko dezutena, zendan zegu idaukion mikroa, eta zegu idaukizuen, ba, bozgora iuak, edo aurikularrak. Ba, isilik egon naiz, eta eragutzu izudit konfigurazioa, bestela eko honekin entzungo gea eta zoratuko zeate. This is an example of speaks, an audio compression codec specifically tuned for the reproduction of human speech. This is an example of speaks, an audio compression codec specifically tuned for the reproduction of human speech. This is an example of speaks, and this is an example of this is, this this is an example, example of speaks. Aene, Eta Eta, eta bueno. This is an example of speaks, an audio compression code. Eta bueno, orain bai, izango ldu horren pare bat aldizazioa ez hitziteiteken baina, sea. Eh, aurreko bi bideo edo oh, bi pausoak irakurtuta guztia ulertzen da, bertan ondo adierazita dago zer gain berden. Beraz, onda dirazten zue, bertan ipintzen duena inezkeo, ondo konfiguratu zute. Eta, gero badago opzio bat, en, jendeak idazten duen tekstoa zeiteko. En zuri irakurtzeko. Ez dakiten funtzionatuko duen orain. Arringela zizi idatziko du zerbait. Ez akazonik idatzi dut ez da agertzen, ez dit irakurtzen. Baina, vale, bueno, horta ez. Egin beste opzio batzu dauda eta hori txik irakutzeko izutat, eta, bueno, hau izango da guztia, ze amen ez eta gauza En, opzio bat, da, adibidez, zuen mikroa, ez badauka zuten mikroa ez, badauka botoia, en, muteatzeko, botoia hori imaten bai zute, zeiten da, en, mikroa en, muteatu egiten da, beraz, beste jendeak etzaitu entzuten. En, imaginatu eh, ez dakit, etxean zaudela, eta momentu batean jaikin berra duzula, eta beste nombaitera jun, edo zeuri bat emate torri zezula hitz eta ez duzula besteak bestia ba, bueno, mudo ematen diozu, eta punto. Ero desmuteatzeko botoi berrari iman, eta bale. Hau da, zentzordez azimismo, hau da, muteatzen zaitu, eta nera beste zean, jendean ahotzare ez desuntzuten. Kentzen dezu, eta berri hitzein dezakezu, eta jendean, entze, eh, jendean gauza entzun dezakezu. Grabazio hona guztan eh, grabatzeko hau ah, Entzuten dena, beraz, zerbait itzeiten nahi zitenean grabatzean nahi bat ba, amendik. Eta, bueno, hau komentari bako ez dakit, ah, bueno, zeure komentari daiteko aiteko, zure erabiltzailean komentario izango dela, Eta azken hau, konfigurar manbel, ba, bueno, en kalidad hau, e, eh, seiten dizuet, en, gomendatzen dizuet topera jartzeko, ba, ba, kalitate aldan honena e, izateko, eta, bueno, beste guztia, ba, gehien bat, hori. Zeuek pixketarazteatu, asteatu konfigu, behiratu konfigurazen zer daun, eta eta hau da guztia jazartza egitezkete, libreziatez hartzeko eta disfrutatzeko, Eta, bueno, en arauak iongo zean, bai artikuluan naiz manbelen horrean ikusiko ditu zute. E, arau simplea dia, ditzake gehena, gehena izan ditzak ez egunen ez zen izango edan gehiena, gehiena izan, prinsipala bentsat izango ja, euskera zitze egitea, hori derrigorrezko izango da. En derrigorrezko izango da baita ere gemera ontzian erregistratuta hotea, eta, bueno, amen erabiltza izena erabiltzea gemerauntzean daukazuten izen berdina, adiz, ni de daukadan bezala, bietan. Eta gero logikoa den bezala, konportatzea, ez amendik ez jardute jendea insultatzen, burlaiten, zarata ateratzen, konportatzen jakitea, edukazioa izatea, eta azken finan beste zema jendekin zaude, eta beste jende hoiekin, ez esperientzia estropeatzea, ez? Eta, hau izan da guztia, espero erabilgarri izatea zuei, nere ustez neiko programa apulta da. Hena alara eta sortzi pertsona batera izan ditzakegu kan, bo, mableren konentatuta gure zerbitzanean, beraz, jende pila ba da. Eta zerbait ez bat zute azmatzen o arazorik badimakoa zute, komentarioetan idatzi, eta preste hongo gera gemera bai ni, nahi besteki zuela untzeko, man arrazorik konpondu eta zeukere disfrutatu zazuen. Eta hemen despeditzen naiz, eskerkazkoen zuteatik, eta horren arte, aio.